51. pasartea. Inoiz utzi ez nagoena. Aldika ametsonak izaten ditut, kontserbazio zenaren mesedea. Babes mengela, baina balekoa beila aldietarako. Bart amarekin egin dut amets. Laster beteko dira 10 urte hil zela. Ametsean soineko bati botoia kentzen ziarduan. Arropa denda bat gobernatu zuen bere denbora osoan. Soineko estuegia konpultsiko erremediotako bat, esan dit. Zenbat eta botoi gutxiago, arnasa zabalago. 50 urte inguruko ama ikusi dut, ez heriotzaren orduko emakume zarpaildua. Jakina aurrera aterako zela, jarraitu du. Neure alaba zara eta 8 ordu egin dut lo gaur, lehenbiziko sustailetik. Joyce Carol Oatesek ama izeneko nobelan esaten du amaren patua gogoratzea dela. Gogoratzen dutela beraiek ez beste inor dakitena. Baita beste inori axola ez zaizkion kontuak ere. Kontu horiek amak badoazenean, eurokin doaz. Itsasaurrean zure tokia markatzen zuen tuntutxa desagertu egiten da. Nolabait nor gogoratuko da. Bestela eskolara hasi berritan salako horman egindako zirriborroaz eta zer txokotan egin nuen zehatz-mehatz. Edo inoiz kendu nion txanpon bat diru zorrotik baimenik gabe. Amak dira umezaroaren memoria. Bizitza mingotsa denean, koilarakada irantzi behar da botikalez. Ama bere erara interpretatzen zituen pena, eta kontsolabide zuen pentsatzea nahi gabe. Gerora ongi klaseren bat ekarriko zigutela. Ez zegoen ohituta bere garaiko asko bezalatsu nahi zuena egiten, egin beharrekoa egiten baino.